Bai, zoritxarrez holan da. Nire ustez jokua asko zobeago izan da. Eta nire ustez bebai irabazteko jokua izan da, baina zoritxarrez eta nire ustez ba, ez dugu azkenengo momentuan buruarekin jolastu eta bi golpe egin dugu ustentelak eta baldu dugu partidu. Zaiena egin duzue, baina azkenean hori, zuk esan duzuna, ez da, azken minututan, ies egin da, dena. Bai, holanda. Partidua nahiko zaila, nahiko gatza jarri da, holanda guztiz, nire ustez indarratara dugu, karakter, eta, gora joan gara, aurretik jarri gara, baina momentu horretan, ja galdu dugu baloia. Gure tutsak ez dugu sartu, ez gara aldurrakera, orduan iaia baloi guztiak eurentzako izan dira, eta, baloi barik oso zaila da, eta gainera golpe batzuk egin duguz, gure zelaian, eurentzako nahiko erresa sartzeko, eta 6 puntu sartu dabe, txartu. Azkenean, bigarren zatian, oso ondo egon da taldea, batez ere erdialdean, non eta bi entzailu jarraian egin duzue eta behin 26 hogeita bat emaitza batekin aurrean jarri duzue, baina azkenean hori pixka bat emaitza austea falta zaio taldeari. Bai. Talde oso gaztea dugu. Hori hasiera holan izan behar dugu hasieratik. Oso gaztea, jolasten dabe gaur hamabost titularraetan egon dira iru zubo hogeta bat, eta nabar, itxen da, askotan, aukera batzuk hartzen dugu, ez direla, no? Eta horrekin galtzen dugu baloiak, baina, holan da, arrobiko talde bat gana, eta lan jolaztuko dugu, esto es un eta gorantza joango gara, ni hori oso arkitekta, eta ziurra.